Kaixo artista, hemen gaude, kenketak ikasteko prest. Atzamarrak agian erabili dituzue ja, ezta? Zelan zoazte? Ondo ikusten duzue, adibidez oraintxe bertan, eskuetan, 6 atzamar prestatzea eta 2 kentzen saiatzea? Agian nahiago duzue zuzenean ikustea nola egiten den atzamarrekin, edota nola egiten den saltoak ematen. Beraz, gaur zuzenean, guazen gelara... Zum! Kaixo artistak, zelan zoazte? Hemen gaude kenketak egiteko prest. Beraz, esan dugunez, edo saltuak ematea, edo atzamarrak erabiltzea. Az gaitezen adibide batekin. Nola egiten dugu 5, ken, 3? Hau erreza da eta esku batekin egin daiteke, ezta? 5 ditugu eta kentzen ditugu 3, 1, 2, 3. Zenbat ditugu? Nik ez dut ezer esango, edo bestela. 5ean egonda, ematea 3 salto. 1, 2, 3. Zenbat da? 2, oso ondo. Eta esango didazue, baina Mikel eskua hartuta eta 3 kentzea oso erraza da. Bai, baina zer gertatzen da 5 baino gehiago baldin badira? Egin dezagun adibide bat. Zenbat da 9 ken 5? Eta hor ja, 9 ditugu eta 5 kendu behar dugu. 1, 2, 3, 4, 5. Zenbat ditugu? Ez dut ezer esango. 9 ken 5, 5 salto. 1, 2, 3, 4, 5. Zenbat da 9 ken 5? 3, oso ondo. Beraz, nahi baduzu ezuek pentsatu, kenketa batzuk utziko dizkizuet. Zum! Hortze duzu, 8 ken 6, 6 ken 3, 7 ken 4, 5 ken 5, 8 ken 3 eta 4 ken 0. Pausatu bideoa nahi baduzu, nire txanda, atzamarrekin, egingo ditut lehenengo, 8 ken 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zenbat da 8 ken 6? 6 ken 3. 1, 2, 3. 7 ken 4. 1, 2, 3, 4. 5 ken 5. 1, 2, 3, 4, 5. 8 ken 3. 1, 2, 3. Eta 4 ken 0 egiten badugu, 4 ken 0. Orduan zenbat ematen du? Beraz orain saltoekin. 8 ken 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bai, eman dizue hori? Oso ondo, 2. 6 ken 3. 1, 2, 3. Ondo? 3. 7 ken 4. 1, 2, 3, 4. Ondo? Oso ondo. Eta 5 ken 5, zenbat da? 1, 2, 3, 4, 5. Izirri, 0. 8 ken 3. 1, 2, 3. Horrela, bai. Eta azkena? Zenbat da 4 ken 0? 4 ken 0. 0 salto. 4 berriro. Beno, ze moduz? Ulertu duzue? Birpasatuko dugu 5 ken 3 da, 5, 4, 3, 2. Oso ondo.
Zortzi, zazpi, sei, bost, lau... Txarto dago. Zer egin dut txarto? Ai, ama, konturatu zara zue bai? Hori da, horregaitik, beti, birpasatu behar da. Gogoratuko zarete, ez da? Zortziken sei, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, iru, bi. Eta jauek bai, ez da? Iru, 0, 0. Beno, ze moduz artista, badakizue zerekin bukatuko dugu? Ba, zerekin bukatuko dugun, jolastxo batekin, nahi baduzue etxean edo leku batean, jarri. 10 zenbaki, edo zein kenketa egiteko, saltoak atzera eman aldituzu, Adibidez, zenbat da 9 ken 5? 1, 2, 3, 4, 5, zenbat da? 4. Edo zenbat da 5 ken 3? 1, 2, eta 3, zenbat da? Eta azkena, 7 ken 4? 1, 2, 3, 4. Ondo artista, beno, zuentzako erabilgarria izatea espero dut beste bat arte.